Bueno, mentxegaz, Javi Zagirreaz, aurrerako jugadoriaz, gaur aurrerak bat eta utzi irabazintza Trintxerpei, partidu bat a priori izan zen rival komplika baten kontra, baina bueno, etekinaz atara be ose partidu, da mentxera gau. Ongo zeo kasinioin porteru, porteruaz, Javi Zagirreaz, berak adrespen batzuk etxeko. Bueno, Javi, zoizena lehen da bizi? Eskerrik asko. Bueno, garku izan da, esan modun a priori partidu bat gatxe izan dena, baina bueno, zeuek hartu zue batuti, lehenengoko golaz, una elkirin golaz, da bueno, gero, erok ez dabe apenas okasineri genera, da zeuek urtezase garaie, da lehenengoko 3 puntuk etxin ongo zeurtin, lortu zuez. Bai, partido horre izan da, baina bueno, ekipua ondo egon da, eta bueno, burruka asko indo, eta bueno, unai gola sartu, eta bueno, irabazin do. Nik uste dute oso importantia zala irabaztia, bueno, ikusitxe hori joan zan azteko barapalu eta hartu ginuna, bueno, pizketa moran dako, da ondo, importanti. Bueno, partidu azire lehenengoko eukira Trintxerpek beran lehenengoko hori okazio ez tiro baten lehenengoko minutun barullo bat aprobetxata ero, baina gero zeo interpretazune con un monoplazo da, bueno, partidu aurrea junala barruraua ekipo bizek atenzazu ezoki aunque zeuek ekizue iniziatibi defentsan eta atake asko ikez da ion, baina gero 85 minutun unai urkirik retxaze bat sartut aprobetxata erosartzen da lehenengoko gola da aposteri izango zana bakarra da nahi Trintxerpek gero okasinio batzuk euki beste azuita jutezase. Bai, bueno, hasieran fuerte irten dia, pare bat okasinio euki dabe, baina bueno, gu ondo aguantau dugu eta gero bueno, batiz bat erdikanpoko joku egon da. Jo nik uste dut bizkanaka kanpo de futbola bizkat hartzen jungea eta baloia kontrolatzen da, nik uste dut posesinua gehixenak euri izan dela. Gero, biharren partida eukizunez, Trintxerpek eukiraz, bi okazio, zeuri bi urre sartu nahi zan, gitzen menos male ez izena sartu, gero zeu kartu zuen iniziatibi atakin, Raúl Trintxerpek ez da prácticamente contra las cuerdas, arritu ekiban ekiro okazioi bat, aboka de gole utzein daena, da gero Trintxerpe ibilire oso espeso, apenas ez daue okazineri genera, defentsan ondo ibilizase eta ja amaiera junala, zeu eukizu ez okazinio bare bat, baina bat eta utzeko az konformalizase, lehenengoko 3 puntuk ongo urtin 2008 urtin amentxe zalupen gatzen dizenak da pasan aztin Hernanin rezibitako barapalu alibiatea. Bai, bigarren zatixan be, bueno, bedek irten dien patatzea, baina bueno, gero nik usteote okazio argixenak euriak izan diazena. Eta bueno, atzian oso ondo gonga, nik usteot ondo plantauta eta gauzak errezitzen. Eta bueno, azkenian partidu batein, hori izan gauza garrantzitsuena, eta azkenian 3 puntuak hemen gelditzu die. Horrengo partidu ja beire, dakazue Euskalunan kontra, bestia negra esaten dena, ja 3 bidar fretazase ongozio bihurtitan Euskalunan kontra, 3retan porrot bat eta utzekuaz, da bueno, a ver si se rompe esa dinamika hori ia apurtzen dan, da beste 3 puntuk lortze zuezen, da gora jutezazen, da bizkate tranquiliotea. Bai, oin, bueno, biloen lan pare bat partidua jarraixan irabazten duen, pizkate gora juteko, eta, bueno, urrengo aztien, bebai partio zaila eukau, nik uste dela partio trampa, Euskalduna behian dau, baina, beharra euka, 3 puntuen beharra euka, eta muerte irtengo da, orduan, bakigu partio horre izango dela,
Da, bueno, a ber, 3 puntuak ekartzen ditugun, handikan. Bueno, Javi Zagirre, eskerrik asko eta sorte hon. Bale, berdin.